¡Gora borroka feminista! ¡Gora borroka feminista! Erasotzaileak ez omen dira asko, ez omen dira dotoreak, liderrak, jatorrak edo aberatsak. Ez omen ditugu ezagutzen, pelikuletan eta titularretan daude soilik. Gure bikotekidea, osaba, bizilaguna eta kuadriakidea onak omen dira. Errespetatu beharreko pertsonak. Baina guk ondo dakigu ez dagoela erasotzaile isolaturik. Guk ondo dakigu erasoak estrukturalak direla. Eta hauekin amaitzeko sistema matxista, kapitalista, arrazista irauli behar dugula. Ez ditugu gogora ekarri gabe utzi nahi indarkeria matxistaren ondorioz aurten Euskal Herrian hil dituzten 4 emakumeak. Aski da, guk ez dugu barkatuko. Isuaren menderakuntzaren saiakerari boteretze kolektiboa. Autodefentsa feminista banderatzat hartuz, indarkeriari gabeko bizitzak eraikiko ditugu.